Proiektu Eusek aurkezten du Jolasak eta Solasak. Planetak. Zenbat diren planetak, ez jakin noin bertan. Batzuetan haurrak beste planeta batekoak direla dirudi, ezta? Beno, gurasoen artean ere badira estralurtar batzuk. Goman aritzeko zein soka saltoan, planeten jolasa proposatzen dizuet. Egin dezagun bidaia bat, eguzki sisteman. Begira, begira, honela dio jolasak. Zenbat diren planetak, ez jakin noin bertan. 8 dira borobil, landu gabe hor dabiltz. Merkurio, Artizarra, Lurra, Marte, Jupiter, Saturno eta Urano, Neptuno, Urrutazken. Ea ba, ikus dezagun polikiago, hankekin zer egin behar den. Zenbat diren planetak, ez jakin noin bertan. 8 dira borobil, landu gabe hor dabiltz.